irabazlea ezagutzeko unea iritsi zaigu, bai, ea, badijoa. And the Oscars goes to... relax, yeah. And the Oscars goes to... Oscar Manzanos! Ai, ama. Eskerrik asko. Zein datorre hemen? Ni Oiana naiz. Oiana? Bai, Oiana Maritorena. Nastu hitzea igual, No, zu Oskarran bidea zentozen? Bai, karo. Benetan? Noski ba. Baina hemen zea jartzuk ba. Beste izen bat jartzen du? Oiana Maritorena zea. Bai, hori da. Ai, ama. Eskerrik asko. Bale, ulertzen juten naiz. Oain ulertzen dut, ba. Ba, the Oscars goes to... Oiana Maritorena. Eskerrik asko. Zuri. Kaixo lagunak, eguerdion, eta Oiana ongi etorri, zer moduz? Eskerrik asko, Dena ondo, hementxe. Hementxe, guztua. Kozinatzeko prest, edo? Ze ona. Zu ikuste altzea Los Angelesen hor, Oskarra hartzen? Ba, egia esan ez sekula nere burua irudikatu, irutzen zait oso urruti da hot zerbait. Hementxe earkin hau, Bai? Bai. Baina, hombre, politia izango zen. Egarra izango zen, ez da? Bai. Eta Oskar Manzano, zein da Oskar? Ba, Oskar Manzano da gu antzeslan batiten aigea txalo produkzioakekin, Oskarra Oskarrentzat, eta Oskar Manzano da antzeslaneko protagonista. Oskarra jasotzera Los Angelesera doan zuzendari bat. Ona, eta zein da zure papela antzeslanian? Ni naiz Polin. Polin? Eta Polin da escort girl bat, konpainiarako neska bat, emakume bat. Kontua da Oskar juten danean Los Angelesera bi sailbururekin juten dela, ogasunekoarekin eta kulturakoarekin, eta batek kontratatzen nau ni konpainia egiteko Oskarri galan. Bakarrik konpainia bezala juteko. Eta hor jasten da saltza guztia. Ontxe garatuko dudana, saltza guztia, ezautuko dugu Oskar, bai Manzano, bai Paulin, onde zondet, Polin, eta ingo deuna da ravioli ehar batzuk, hoi dena ezautzeko. Bueno, lagunak, eta Oiana, ingoituguna da, ravioli batzuk, beteta, gaztain bera, irugilar eta ziazerbekin. Bai. Hauxe martxan jartzeko, ingo deuna da, orea eta prestatuko deu, lusatuko deu ondakaloa katxarroa lusatzekoa, eta egin behar deuna da zemola, garirina eta arrautzak naztu, masatxo egingo deu, eta gero reposo bat bihar du, eta gero lusatuko deu, eta ingo deuna da, beteko deu, esan deun bezala, gaztan berakin, gazta urdina botako justantzi pixkat emateko, ziazerbak ingoitu gure bertan birrindu danakin batea, eta irugilarra ingo deuna da, aparte gorritu eta gero gehitu. Gero ingo deuna da, hemendikan arrautza gorringotetik banatu, eta ravioli jaiteko garaian, barruan gorringo bat sartuko jo. Bi ravioli handik ingoitugu, gorringokin barruan, eta gio, hoi laguntzeko, ingo deuna da, barren gorrin krematxo bat. Ingoituguna da, hemen gurinetan barrengorrik ondo gorritu, txiki inda, gero brandi pixka botako jo, eta baitare pimenta beltza, eta gero hori dana krematzeko ere ez negaina botako jo. Ados? Eta geho jan, ez? Hombre, geho mentxe gaur egun ikusi, eta geho li jajan. Bueno, hor ikusi zu tablak endu izut, mundu guztia tablak ineotea. Bai, nik tipula moztuko nula pentsatzen hori, baina ez. Nekatxilamar, baina gero neharrez jartez eiken dia, neharrez jartez zait, hau ondo, ez da? Horea prestatuko zu. Hemen txe, behitu gaina ja. Eraztuni gabe, apazpare. Eta koiare gabe, eta erlojoi gabe. Sartu bertan. Dan hartu behar dut kantidade guztia? Da pixatuta dago. Bota bertara, arrautza bota. Behitu, aldezuna da bota hau. Bota hau. Eta gero arrautza, honea kaskatu, eta botatzen jun. Txatikan, azala egitzen bat zaizuk ez duzu topatuko. Orduan honea bota, eta ja ikustezun estakala azala, danba. Ados? Venga, hoi zure kontu, eta ni jungo naizena da, barrengorrik martxan jartzen jungo naiz, eta betegarria prestatu. Igual horrena betegarria eta gero saltxak. Baina arrautza lehenengo honea edo honea? Betu, bota honea. Hori izan diazu. Eta honea bota arrautza ikusteko azala eroi zaigun, ez? Bale?
Bueno, eta aldi berian, mingaina eman berdio, vale? Bai, emango dio. Hau, aitzaki bada, eskenean, Vale, oso ondo. Bueno, konta iguzu, ze tomatuko deu, antzerlana ikuste jute genean. Dana bakit ezin dela jakin. Ez, dana ez ikuste jumarra aurreatu pixkat, aurreatu guri pixkat. Komedia bada, eta orduan pixkat, sailburuak kultura eta hogasuna hor daudenez, pixkat politikari ere kritika, hola, egiten dio. Orduan alde hortatik oso interesgarria da. Eta gero gia da, nire pertsonaiaz asko ezin dela esan, pixkat sekretua bezala delako. Baina esan daiteke, baina horretik ikustea jumarrezu, Bikain. Eta hala ere, nire pertsonaia esan dezakegu dala, guztien artean igual zintzoena edo. Claro, politika mundua badakigu pixka nolakoa dan, ezta? Eta orduan nereak ematen dio igual, ez da gini ondo hain eitzen, beste toketxo bat ematen dio, eta elegantzia puntu bat ere esango nuke. Bueno, ez da. Eta zenbat jende ikusiko dugu holtza gainien edo? Lau, gaina plazer bada. Jon Plazaolak iten du Oskar Manzanoren papera, bera da protagonista nausia. Eta gero sailburuak dira Ane Gabarain ogasun sailburua eta Mikel Askurain kultur sailburua. Eta orduan lau boke hongo geha hortxe. Lehen esan dezu hasieran, nola izena du antzerlanak? Oskar bat, Oskarrentzat. Oskar bat, Oskarrentzat. Eta, Oskarran bila arean jo jute esatea? Osea, Los Angelesen topatze zeate eta dana? O nola dijo, pixkat kontatzeko? Oskarri gertatzen zaio, bera da film laburretako zuzendaria, orduan nominatua dago film laburragatik. Baina ez dauka diru asko juteko eta Eusko Jaurlaritzatik jartzen dizkiote bi sailburu hauek, baina behaiekin jun bar du. Eta orduan dana gertatzen da Oskarra jasotzen den gau hortan. Aurreko momentuk eta galaren ostekoak. Eta ni horra gertzen naiz, antxe. Eta nez hau zeitu. Bueno, eta, azea, martxan jarri altzeate, nondik noa ibilizate? Goltza gainean ja ibilizate? Bai, estrenatu genuen abuztuan 15 Donostin. Bai. Antzokizarrean, aste nagusian. Eta orain urtarrilean dazkagu pare bat Tolosan urtarrilaren 17an, eta Beasainen 30an, okerrezpanago. Eta gero martxuan beste bat, Azpeitin. Eta orain goz oiek. Baina ateako dia, edo espero deu. Hombre, gehiagire ez, Tamainan, Tamainan, bai. Gio beste antzeslan baten ere banabil, eta horrekin estrenoa ere urtarrian da, orduan egia da solapatzen baina. Zerrekin zabiltzare, bai? Zerrekin zabiltza? Txalokin Amak izeneko. Txalokin Amak. Eta berdinak garitze zate, o beste batzuk zate? Ez, beste batzuk geha, hor lau emakume geha. Lau emakume, amatasunaren inguruan izketan, eta bakoitza, bere pertsona ezberdina, bat ama izan nahi ez duena agian, bestea urdun dagoen bat, besteak umea dauzkan, apizkat gai horrek sortzen dituen iritzi ezberdin hoien inguruan, hola. Bai, guztua. Ondo. Eta guain orduan pelikulak, telesaiak, eta hori galde batea utzita gazu eta guain goltza gainean guztatzen zubiltzia, ose? Bueno, nik uste dana gustatzen zaidala, oidan erarazua dana ingo nuken ikustua. Baina hori azken aldin, dana ezin ez. Bai, batzutan tartekatu inbiar. Baina azken aldin bai, geixo igual antzerkin abil, bai, eta gustora, egia esan zuzenekoak zerbait berezia du. Bai, ez da, zuzenekoak, bertakoak, gaina zuzenekoak, baina zuzenekoak, bueno, telebistan ebado, zuzenekoak, baina hor aurrian gendakasunean jendia, ez da? Bai, eta sentitzea hor jendia, eta nola ituten parre, bai, hori beste zerbait da, telebistak ez du hori, ez? Azkenean... Eta ez da kasu eserre lotuta ez da telesai txikin batekin edo zerbait, o labur metrai bat edo... Desagertutako telesai horta paper txiki, bueno, egun bakarreko bat egin dut, baina, ez, hola bestela, ez... Epe laburrea guantxe ez. Batzutan nabil, eta, bai, ondo. Ondo. Vale. Eta, bueno, holako histori goltza gainea guteko, prestatzeko, nola moldatzen duzue hor, ensaiuak eta mordo bat inbiar dezu, bakoitza adar batetik ez, baina leku batetik zatozte, nola biltze eta nun dituzue historia bat? Kasu hontan, Txalok badu Hernanin bere lokala edo, eta entxeguak horre egiten ditugu, eta egia da, puzle bat dela gure entxegu, ez dakit nola ari den hau, bueno, zuk emango diozu tokitxoa. Oso ondo, zu. Bai, nik hemen jarraituko. Azpiko irinagoen harrapatu. Karo, horretu zaite, aski. Baina lase, gio ditu, a ber. Oia, gio energia, gio nahazu, tabla gainean botako dugu. Eta hor ja emango dugu. Baina hartuko, zul jarraitu pixkanak. Ba, hoxe, Txalok badu bere lekua entxeguak iteko, eta azkenen lortu behar dezuna da, datak kuadratzea pixkat, eta egia esan batzutan nahiko zail. Oskarren egiteko uda nahitu ginen entxegukin, eta amarena egiteko, oin gabiltza udazkenian, aldegun modun, ze oso ordutegi diferentea ditugu lauok, baina, bueno,
gustokoa denean eta ateatzen dezu denbora. Atea berda? Dudi gabe, atea beharra, guantxe esan dezu, atea beharra. Bueno, eta entzaio aparte, nik ez dakit hor, o musika asko topatuko deu, o ahotza, o isiligan zaudete, o ze ikusiko deu, isiligan gutxi. Amaken gutxi isilik batez, eta Oskarren ere apenas. Horre Mikeleketan giztugarrezko testu pila dute, ni berandu isio sartzen naiz orduan agian gutxio de, baina, antzeko agian, baina bai, testua dago, testua, bai. Baina, bueno. Eta hori dana nola itea, ba hor, dana, bai junbiardun bezala, o pixkat improvisazio pixka bada hor, o bihar bai bentsat norbain azten bada, eukin bihar ez da? Bai, pixka rekurtsuak eukin berretuzu bazpare, baina nahiko itxia juten da, gero, moldatzen juten geha, eta eginala, beti ere, bueno, gauzatxoa sartzen dituzu, aldatzen, erosoagoz bazen enean, gauzakola moldatzen juten die, bai. Eta jendia zeitu, parre asko, zer da, drama bat, komedia da. Komedia da. Bai, eta jendeak egia da barre egiten dula, Kuriosoa da, agian zuk espero ez dezu momentu batzutan egitea barre, Hori beti dauka antzerkiak, ezakizula nola erantzungo duen, eta publiko bakoitzare desberdina dela, leku bakoitzian, eta hori ere asko nabaitzen da. Segun bakoitzian, da segun nola da jendia, ez da? Hoxe. Eta amak ere bai komedia da? Bai, komediatik indeu. Bai, pertsonaia batzuk komedia gehiago dute besteek baino, baina oroar komedia dauka ardatz, drama baino gehiago. Bai. Pertsonaia pixkatola, bat esageratua dago, eta hori ematen du ere antzerkiak aukera hortako, eta nik uste jendeak ondo pasatuko duela. Eta batzu, identifikatu sentituko dira pertsonaia batekin, besteak bestearekin. Eta duela esan dezu, hori guandikan ez dago martxan orduan? Hori, urtarrilaren 10an, Hondarribin estrenatuko dugu. Esan diazu, o ez? Ez, uste data ez. Esaten dira batzutan buruak akauete, holako agertaz izideta. Normal. Eta orduan horrekin, guantxe labetik atea biharrian da kasu hori ere. Bai, gabonak hortxe eukiko ditugu entxegu askorekin, eta zemuz, gero ja urtarrileako preste eukitzeko dana. Bai, baina ondo. Eta gero urtarrilean, amendun barkau, hau aipatu nahetze, Tomasen abenturakekin abil umen ikuskizun batian, eta jubilatu iten geha. Benetan? Eta orduan, azken emanalditara... Nondik noa biliko zatea, abenduan nunda kasue? Abenduaren 14an, asteburu hontan, larun batian, astigarra, lasarten daukagu. Eta gero Gabonen ingurun, 26an Legazpi, 27 Galdames, 28 Antxo, eta 29 guretzatola berezia antzokizarrean ola itxiera moduko bat. Donosti. Etxea aspertzen, Ez? Etxea bat eazpeizen, horrekin nola zoaz, aida egortutza arten, ez da? Bai. Aida. Beitu, irugi jarrare, siortu zaigu pixka. Usai jarra dauka, irugi jarra. Bai, irugi jarra beti, gauza jona, gaina ketua da. Eta ketu ikutu hori. Beitu, hemen indetena da, eskuikat txiki bakendu indet, zeatikan, gio ingo deuna da, horrekin olio beresi bat, gio gainetik botatzeko bai platera gatzen deunia, bale? Eta, bueno, baguke bakau, data garrantzitsu bat, eta bihar bertan da, EITB maratoian eguna ondila, gainea 25 urte urrena da, eta urten gaixotasun kardiobaskularren gatikan ingo da diru bilketa, eta badakizue bihar, aldaun neurrian, eta bakoitzak aldunakin, bere ekarpenakin, eta besti gabe, guge horri bilikorea, buru belarri. Eta bueno, hau ia kudeatu dugu, behitu, pastan barruan sartzekua, guain bota berren pixkat itxengo etostutzia, irugi jarra bertara botatzeko. Hemen dakau gazta urdina, gaztan bera, eta ziazer bat txiki inda. Bale, horre botako irugi jarra, eta hori behitu. Guain dakazu ja maia botatzeko. Bale. Behitu, guain, hau ja, maia botatze dugu. Txak. Guain, hemen, ditu nasu erdi jartu eta ni beste erdi jartu. Ados. Zu ikusteko hola. Bai. Ite deuna da, pixkat zanpatu horrela. Vale. Eta geho, honekin iman bertzaio. Golpeak horrekin bezala. Bai, golpiak eta zapaldu. Eta biratu, eta zapaldu. Eta biratu, eta zapaldu. Eta biratu, eta zapaldu. Eta gu, hemen geldituko geha, hau dena, txukun jartzen, eta bitartean erreportaria ikustea jungo geha. Osondo, primeran, arki. Gabonak bertan dazkau, eta jungo geha bitxi batzun bila, hainez, izena du, leku eharra, eta bitxi artizagoa dazka. Oazen bertara. Kaixo, Donostian gaude eta gaur Aines Joias nere denda ezagutuko dezue.
Ni arte ederretan lizentziatua naiz, Bilbon ikasi nuen, eta gero Bartzelona joan nintzen eskola masanara han ikasketekin jarraitzea. Han hasi nintzen bitxigintza egiten, eta hasi nintzen duela ia 25 urte. Eta beti nire aktibitatea orain artean izan da denderetara saltzea. Ni feriak egiten ditut eta area joaz dendetako jabiak eta han eskaria egiten diate. Eta duela 4 urte hemen Donostian zegoen denda amatu bat Istra izena zuen, eta berak itxi egin zuen jubilatu behartzulako. Eta nik 22 urtetan saldu dion nire produktua. Orduan, bera jubilatu zen eta ni jarri gintzen. Eta orduan daukat hemen denda eta atzean tailerra daukat. Beraz, produktu guztia nik eginakoa da eta hemen egiten dugu. Hemen aurkitu aldegu, urteetan egindako kolekzio guztiak, eta gero ere pieza bereziak, eta gero ere egiten dut pixka bat bezeroak nahi duena, ez? Baliteke, gabonetan gauza pixkat bereziagoak ateratzea, ze azkenean, jendeak besteratako pariak egiten ditu, ez? Orduan batzuetan, harriekin jolasten dut, edo eskaparatean beti gauza berriak egoten dira. Joseba, hementxe gaude tailerrean, eta gaur honetan zuk errezetak dituzu osagaiekin, eta nik, gaur honetan, prestatu dizuet belarrietako bat egiteko errezeta. Eta hementxe daude materialak, kobrea, zilarra, eta gero gakoa egiteko erabiltzen dugu zilar lingote batetik prozesu bat eginda, lingotea jungo gera luzatzen, eta azkenean horrelako forma bat lortuko dugu. Orduan hasiko gera, lehenengo gauza inbarko duguna da, forma hau egin alizateko, moztu egingo ditugu xaflak, gero pasako gera laminadorara eta han forma ematen hasiko gera. Kasu honetan, belartako hauek 2022ko kolekzio bat dira. Baina, bitxigintzan eta nire gauzetan gauza guztiak temporalak dira. Naiz eta kolekzio berriak egin, beti saltzen ditut duela urte askotako kolekzioak. Eta, adibidez, kolekzio hau oso ondo funtzionatu du beti, eta pazkolorearen motiboa bezala da, ez? Ikusten duzu, pixkat gogorarazten duela. Gero, moztuko diogu pixka bat xaflari, eta laminadoretik pasako dugu berriro, hemen dagoen forma hau egiteko. Hori daukagula, limatuko ditugu pixkat aldeak, goiko partea egina daukagula, beko parteari emango diogu daukan kolorazio gorri hau. Horretarako su erabiliko dugu kolorazio emateko. Nik erabiltzen ditudan materialia, zilarra, latoia, kobrea, urrea, eta nire kolekzioetako ezaugarrietako bat da material hauen nasketa, ez? Kolekzio bat egiteko sortze prozesua niretzako tailerrean hemendik ikusten dudan forma bat, edo askotan ere hasten zera gauza bat egiten, ez zaizu ateratzen, eta momentuan egitu zaizu, ez zaizu latera, baina hortik, falloetatik ere hartzen dituzu ideiak, ez? Ja, badauzkagu gure 3 piezak, goikoa zilarrezkoa, bekoa kobrezkoa, eta oraintxe lortu dugun kolorazioarekin, eta gero gakoa. Orduan faltatzen zaiguna da, zilarrezko piezaren atzetik gakoa soldatzea, hau daukagula ja soldatuta, kolore beltzau lortzen dugu oxido baten bitartez. Eta gero, jungo ginateke, forma hau ematen tresna honekin. Eta hori ja lortu dugula, ja faltatzen zaiguna da, belarritakoaren atzetik zintzilikatzea, kobrezko pieza, eta ja, eukiko nuke belarritakoa egina. Sortze prozesua ondoren eta bukaera ematen diozunean, ja hasten da beste prozesu bat. Ze prezio eukiko duen pentsatzen, ze, klaro, nik prezio bat jartzen dut, baina gero dendak beste prezio bat jarriko dio. Gero, ze pakallina erabiliko duen pieza honek, poltsatxoa edo kajatxoa, prozesua oso luzea da. Ez da bukatzen bakarrik, pieza bat sortzen dezunean eta hor, ez da bukatzen. Belarritakoa prest daukagu. Kamoen hauetan belarritako hau oparitu nahi badezue, Donostian Iparragirre 17 kalean gaude. Bestela ere, Instagramen kontua daukagu. Ainesjoias __ jewels kontuan ere ikusi ditzazkezue nire gauzak. Mila esker eta beste bat.
Ai, ama, Inez, ze gauza politak, Bai, eta aina artisa gutza niri asko gustatzen, bai. Oso dotore, horrela jarraitu, horako leku txugunakin, eta jendia goxatu erazten. Eskerrik asko, eta urren arte, gurian jarraitu behar deu. Baitu, hemen txe, lehen oin deuna da gaztak naztu, hemen botadet zea zer bat txiki-txikin da, eta hau ja, ostu zaigula, iepala, bestara botakoet, eta barrukoa inda dakau. Hor, orea dakau, hoi da, trapun azpilan, eta hori behar deuna da lusatu. Sekula erabili aldezu hor jarri deun aparato hori. Sekula ez. Sekula ez? Olako erronka gustatzen xit, Bai, ez da? Sekula ez detin maionesa? Ba, maionesa. Ba, hoxik jarri bizut. Eta hor dun, hemen, behitu, dakaula jau hemen, lasai ondala, lasaitu behar du, eta hemen, ingo deuna da, guain behitu. Piskat, erdigia erabiliko dugu. Ados. Errexago ibiltzeko makinagin, bale. Eta hemen guain, zanpatuko dugu piskat, eta egin behar deuna da, behitu, hemen daka, fineti lodira juteko. Hor lodienan dao, bio berez mio eta mio, bale? Bai. Behin bakarri pasako dugu, hau nola ingo dugu, ravioli bat haundi ja, holakoa, ez dugu oso mia behar, hor du. Ingo zuna da, hau hartu, horrela pasa, eta triki, eta beha jutea hartzen. Hor du, zu honei eman hueltak, eta beste eskukin pixkat, goiko baino, betikan hobeto. Bai, betikan, eskuarrekin hobeto biltzezea. Eskubikin. Bale, eman horrela. Bueno, baina usteko igual, ja, da. Bueno, zuke eman da nila ondo guzutola. Treki, aurrenengo izatea okerrenata. Bai, eseko horra. Baina hor... Hor, baietu, eta guain, errexo ibiltzeko ere bai, lasai, hola ingo deu. Erdila. Eta erdilakin ibiliko zea, bale? Pasa beste pasagat hortxe, eta gero bat txikituko zu eta berrio pasa. Eta egin behar ditugu lau puxeta. Hau hemen jarri eta berrize berdina inez. Bai, berrize berdina. Eta nik ingotena da, barrengorrik martxan jarri, Hartze espadu ondo, barruraino sartu barko eta. Hoi da, laundu pixka, baina zituen hartzeu, Beste aldea eman berri oso. Hoi da, bai. Earki, hasi naiz? Bai. Bueno, ondo dakao, listo. Hoi kudeatuta, eta esan dakoa nik urienetan barrengorrin saltxa egiten jungo naiz. Eta hori bestia, ez? Eta hor bestia, oso ondo. Bai, gio pixka bat finego batikan pasako dugu, Bai, ez? Eta berriz ez atitu inbardet edo ez? Ez, zeatikan olako ravioli buska ingo dugu, lasai. Bale, horre xulo balimaka gero zoz ingo dugu, lasai. Bueno, kontatu, guain, holtza gainen ibiltzezea. Bai. Baina oso txikitatikan ezagutze zaitugu, ez da? Zenbat urte txokin hasi zinan telebistan edo lanen? 15-ekin. 15 urtekin. Oindala dixente ja, pentsatzete magoitzean... Lengo hastian. Bai, antzeko gaude. Bai, 15 urtekin zeagoen kalen hasi nintzen. Antzerki egiten un txikitan ikastolan, Zurriola ikastolakoa naiz, eta bertan antzerki eskola bat daukagu. Eta bertan antzerki egiten un, eta holaxe. Bai, hola izan zen, Kastina jun, Eta aurrea. Bai, ez dakit. Eta nola izan zian aurrenengo urratzoiek? Osea, zu ja, ikasita zeneukan, ez dakit, aktoreza edo olako zerbait edo... Ez. Nola izan zen? Eta egia da, niri antzerkia gustatzen zitzaida, baina ni oso lotxatia izan naiz beti, orduan gurasoek bertan apuntatu ninduten, lotxa galtzeko edo olako aitzakian. Eta nik onartzen dut, enintzala hor onena, inundik inora. Nei dantza asko gustatzen zitzaidan. Igual antzerkia baino gehiago bere garaian, Baina gero hartu ninduten, eta gero gauzak jarraitu nun egiten, eta holaxe pixkanaka ikasten jun. Goenkale oso eskola ona izan da uste dut hemengo aktore askorentzat, eta bai, hortxe. Eta zuetzak ore, bai. Bai. Eta zenbat urte iraun zenun, zeatik telesaiak pare bat urte baino gehiago iraun zitu. Bai, desente irauntzun, bai. Noizti noa ibili zinan bertan? Ni honintzan pare bat denboraldi, ze gero Hasiberriak era pasa ginen, Hasiberriak izan zen Goenkaleko gaztekin egin zuten hola telesail bat. Bai. Eta horregon ginen ere beste bi denboralditxo, eta berriz buelta honintzan Goenkalera. Orduan azkenen, bazaki guztira, denboraldi bat eta bestean artian, ez danak Goenkalen. Baina, bai, eta noa entzen un hortikan salto, noa moitu zinan? Hortik gero bi pelikula egin ditun, garai hartan okerespan hau lehenengoa eutxi, 2007 izango zen, bira, ze garaitan egian, ama. Eta gero Kosmos izeneko beste bat, eta gero antzerkia, aurkezpena, pixka mundu hortan, aurmetraiak, bai, saltxeoan pixka. Eta beti hemen Euskal Herri mailan hemen ibilizea bueltaka, o kanpoare tokatu zaizu gotia? Batez ere hemen ibili naiz, lanian eta hemen. Hospital Zentral, Telecinkoko telesai hortan, baina, egun batez egindako zerbait, eta hola, baina ez batez ere hemen Euskal Herrin, bai. Eta gehiena euskeraz egia esan.
Antzeslanen batagian bizkuntzatan egin dut, bat antxakarekin egin genuen utzi zure mezua seinalean izeneko lan bat, eta bietan egiten genuen, elebitan. Eta Lotxagabe izeneko beste bat ere bai, baina bai, gehiena hola telebistan eta euskeraz. Bai. Eta, adibidez, Goen Kalen horren mantzen nun lehen musua, o horri izan zan, o ja entrenatuta juntzina? Esan dezu lehen sekretua gustatzen zitzaizkizuela, bira, bira. Txikipilla, Bai, bai. Bai. Hola, esango, Euskal Herriin aurre, baina, bai. Oso gaztean nintzen, eta, bueno, pixkat lotxatia, eta... 15 urte gaur egun behandu irutuko zaie, ez da? Bai, oso behandu irutuko zaie, esakotea, un monjat izango zen. Baina, eta gaina, nire pertsonaia maite mintzen zen bere irakasleaz. Ordu negia da harreman hortan ere, adin tarte, eta ze sentitzeun eskatxa batek, hain gazte, hola, lehenengo musutxoi horren maten bauta gaina, telebista horren da, ze zekio, kalen da, etxen da, ze zatezi zuen? Lotxa mantzin, eta nik Goen Kale gurasoekin ikusten nun beti, gaina aurretik ere ikusten genuen, etxean. Kontatu zenien gurasoi hori gertatuko zela? Ez. Gau hartan, ohera jo nintzen, inoiz baino lehenu, nekatuan neola, eta aurrengo gunen amak esan zen baino nola, etzen egun esan, lotxa ematen zian. Nekatua neon da, nekatua. Bai, hoxe, nekatua neoni. Ona. Bueno, eta zein zan zure papela Goen Kalen? Zeik zeite zenun bertan? Ni nintzen Teresa. Teresa. Bai, zein zan Teresa zan amarik etzeukan neska bat, familia txiro batekua eta aita alkoholikoa zuen. Orduan, bere egoera etzan oso erresa, horregatik nik uste dut badibez maite mintzen zala irakasleaz, babes hori aurkitzen zuelako pertsonaldu batengan, eta bizitza komplikatu xamarra zeukan. Bai. Eta gero, gero maite mintzen beste askotaz, Bueno, bai, bai. Eta hortikan hor ja hasiera izan zan da gero hortik eta kalian da danian atope, o... Ez pentsa, Hoi pixka kostatzen zitzaigun. Onartzen etor gaztetan baneukala burruka moduko bat... jendea hurbiltzen zalako telebistanikoan nintzalako tardun, ez nuen nahi eta olako gauzak, bai? Bai, Garai bat, ligatzean ez zitzaidan. Nika txila. Asko gustatzen. Hor, egia esan, bai, gainea, guain youtuber asko da, eta besti asko zago, baina leheno telebistan atzetzi zana, oso berezia izate zane, bai, ez da? Claro, bai, azkenian, eta hemen, Goen Kale eta Hasi Berriak garai hartan, euskeraz egiten ziren gauza bakarrak ziren, eta orduan jendeantzat, jende guztiak ezautzen zintun, azkenian kalian, eta bai, garai hortan. Nola eramatzen duen hori? Eraman, nahiko ondo uste dut, gurasoak ere hortxe ondoan itun, lagunek ere, uste garrantzian diaukizutela nirekin, bai. Eta nik ez da hemen jarraitzu, baina hau hemen txuluat. Bai, guain, bat txikillo ingo dugu. Tenga, hortik pasa, bat txikillotikan. Bai, berrize pasa. Bale. Bai. Eta nik betiko gogan daukat lagunak, hola, jende asko egoten zan jaigiroetan eta nirekin jendea izketan gelditu, eta lagunak izaten zian, beka hoian zen. Baina beraiek aldamenean eukitzea, oso importantea izan zen. Eta gero gaine hortikan, Hasi Berriak, ekasten artean ekizton arrakastazekan, ez da? Bai, garai hartan eukizun, eta esperientzia politia izan zen, ze hori izan zen ja, zerotik hasten zen zerbait guk denok sortua, ekipoarekin ere beste harreman bat zan, oso giro politia zeon, eta kuadrilla moduko bat zan, azkenan oso politia bai. Ondo, bueno, hemen txegia, itzin da izein, da, bitu, rabioli jai vuelta eta vuelta, hemen gurinetan, ja, barrengorrik martxan dazkau, eta hemen iberdeuna da, bitu, bat iten jugu nahiz hemen ni? Bai, hobe izango. Hobe, bilon arten Bueno, bilon arten, bai. Horrekin ere jarraitu behar detonekin. Bai. Hori da, zehatu? Nabazu bilak banatu, eta horrena bat, eta geho bestia sartuko du. Vale, eta hemen ningo deuna da. Hemen pixka potoldu ingo lehenengo, ez da? Hoi da. Pixka kanpo inbiardezu atzea. Atzea, eta izangoa. Hoi den, ezin jo be. Oso ondo, haure martxan. Venga, bai, hemen dagan mostekoa. Tamaino ikusteko gutxora era. Vale, igual ez tegu bihar, birra biolin goitugu, Bai, ez tegu bihar, behitu, lau pusketatea ez eskigu hemen. Bai. Moldatuko gea honekin, hau utzingot, horrengoz. Bai, hori utzi. Gainea hori, behitu, horea, geho alde zuen, da hola, soberan dakazuen pusketekin eta berrio alde zuen bolatxo batin, berrio pasabertatikan, eta adibidez, pasta, taiarin batzukin, eta biharko utzi, aurrena lehortzen usten dia txintxiliga, eta geho pixka gorde, eta aurrengo gunean pasta freskua prestauta. Bueno, eta hemen ningo deuna da, esan dakoa, hau, listo, martxan dakau, baino, ravioli hau prestatu imilardeko baten bat behintzat. Barrun jarriko zu. Barrun jarriko du. Eta ez teu gutxi garriko, ikusiko zuzen bat jarriko du. Piskatola desente, vale.
horrela, xe. Eta esan deuna hemen gorringoa sartuko dugu. Bai, gorringoa sartu behar diagoa. Hemen hau hartu, zuringo bertan bota. Bat, hiru, bale? Eta hortxe gorringo jarriko dugu. Txak. Bale. Hau, listo. Eta hemen iten deuna da guain, behitu, hartu, eta itxi. Eta izten deunian, eskukin, hola mante jo. Vale, marroa. Oso ondo zanpatzen deu. Gio iten deuna da, honekin moztu. Artizau lanak, belarritako kitia bezala, Hau horrela jarri. Eta guain, ja, listo daka honian hau, ondo itxi behar dugu, ez dela lertu itea. Orduan behitu hartu hau. Eta hola, txak. Bueno, eta beste ravioli jare bai guen prestatuko deu, beste gorringo bateko izut hemen. Bai. Vale? Eta bitartean ningo deuna da, beste erreportai bat ikustea jungo gea. Loria gustatzen altzaizkizu? Bai, gero eta gehiago gaina. Bai, guain negua hotza datorrenean nola babestu ikastea guaz, lolingana, beti akusti iguta, gure lore zaina data, guazen bertara. Eguerdion den hori, hemen gaude berriro, Gorbeia Lorazaintza Zentroan. Gaurkoan zer, basoko fruituak ezagutuko ditugu eta landare batzuk babestu egin behar ditugu hotza heldu data. Nola babestuko ditugu? Sartuko gara barrura eta erakutsiko dizuet. Ditugu alde batetikan basoko fruituak eta beste aldetikan matzak. Garai hontan, bi lan daude egiteko. Edo berritikan hasi eta fruituak landatu izan liteke lorontzi handi batean edo izan liteke lurrian. Eta ja, landatuak baldin baditugu beste urtetikan, baitare garaia da, pixka bat kimatu, itxura emateko, eta hortik aurrera hotza baldin badago, izozke handiak heldu baldin badire edo horrela, pixka bat babestiare badakagu. Hoiek alde batetikan eta beste aldetikan ditugu matxak. Matxa berdin ja erortzen ari da, hotza dator, eroriko da dena, eta matxak ere bi aukera ditu. Alde batetik uzten galdugu bat, gora ateratzia luzatzeko eta orduan alako estruktura bat edo jarri behar diogu, edo mantentzen galditugu baitare motxian, lorantze potolo batian, motxian mantentzia badakagu. Matxa berez ere, gel handia heldu baldin bada, pixka bat babestia ere ongi etorriko zaio. Babesteko moduak, adibidez, nik maztian eri jartzen galiogo alde batetik pinu azala, beldurrik gabe bota eta hotz handia baldin bada, lasto pixka bat baitare goietekan horrela jarri, eta hori heltzeko berriro pinu azala hau gainetekan. Orduan horrekin zer lortuko dugu, sustraietara hotz hori ez sartzia. Eta azkenean landariari sustraiak ez baldin badire izozten, udaberrian ongi aterako da. Holako kapa bat egitea, beira, ze politia belitzen den gainera. Hau badakagu egitea, bai loreontzian ditugun landariari, eta gero zelaian edo jardinetan ditugun landariari berdin. Eta orain, zitrikoak babestuko ditugu. Dakagu limoi ondo bat eta mandarino ondo bat. Hoiek egia da, landare gazte-gaztia da, eta horiek hotzakin bai asko sufritzen dute. Azizke oraingoan, ongi babestu behar ditu. Egia da, mandarinoak, gazteizen behintzat hotzakin eta horrela, ja hasi dire nahiko desente funtzionatzen, eta hemendikan 3-4 urtetara bere frutua ere goxoa izango da. Baina dena dela begira ze politia dagoen. Alde batetik loretan dago, eta ja begira 1, 2, 3, 4 fruta ere ja ateratzen hasi dire. Asi eske pena meretzi du goxo-goxo babestia. Orduan, kasu hontan, tela termiko hau edozein dendatan badago, eta honek alde batetik laguntzen dio. Haize hotza hori heldu egiten dio, izotza baldin bada dudarik gabe, eta askotan intza hotza hori ere, goizetan izaten den intza hori, babestu egiten du. Orduan da besterikan gabe hartu, gainetikan bota egingo diogu, goxo-goxo, eta baitare aprobetxatuko dugu pixka bat sustraia hori goxo-goxo jarriko diogu. Hor hartuko dugu lokarria, hau da gomazko lokarri bat, makarroia deitzen diogu,
Joseba, ez zuk sukaldian erabiltzen duzun makarroi hori ez, lokarria da. Honek ze egiten dio, indarra egiten du, baino zauririkan ez dio egiten landariari. Duen besterikan gabe moztu eta hasiko gara lotzen. Hemendikan lotu, eta gero egia da tela termiko hau ez da kendu behar nego guztian, zertik honekin landariak arnasa hartzen du. Kasuan plastikoa eta horrela jartzen diogunean, plastiko horrek zer egiten dio, azkenean izerdi bat egiten da eta landariak gaixotu egiten da. Baina honekin arazorik ez dakagu. Papera jartzen badiogu, papera hori ere bustitzen baldin bada, gero aldatu egin behar da. Eta honek alde hortikan ez dugu lanik emango. Orduan besterikan gabe, horrela lotuko dugu eta gero ja, egunak luzatu ala udaberrian ikusten dugunean eguna goxatzen ari dela, kendu egingo dugu. Garbitu, jaso eta datorren neguan berriro tela badakagu. Asizke, begira ze politia jarri dugun gure mandarin ondoa. Gaurkoan onaraino iritsi gera. Ikasi dugu nola babestu behar ditugun hotzetikan gure landariak. Hala ere, zalantzarik baldin baduzue, pasa Gorbeia Lora Zaintza zentrotikan eta gauz gehiago erakutsiko dizkizu. Hau paloli eta gora gure landariak, eta egia esan, nire denboakin ematuk gio eta gehiago gustaz zait. Bai. Nire ere bai, lehen ez eta orain itzegin eta hori ere egiten diendik, Horrean joan ziritzu. Horrean heldu bernaize bai. Iritsiko zea. Txerrekin txarraka. Bueno. Nire egia esan, betu, animali beti zein dut. Beti nire gure baserrin da beti, arginero kanpone bai beti lorek, eta, nik beti belarru zaintxuekin, da menta belarrak, eta tomilok, eta gauza mozten, eta hola, baina geho lorek eta beti amak emate zituen, da geho baserrin, eta baina guen geho eta geho, hasi zei gustatzen, bai, hasi zait. Nik terraza ez daukat oso handia, baina badaukatola majua, eta lagun batekin edo hasi nintzen erosten, eta hortxe ditut, eta pozpozik egoten naiz ikusteten, ai, begira, eta loreak eta zaizkio, geho bat ematil zaite. Jo, simeldu, osto bera, geho bestia, eta mikatzi laman nondik garrapa, baina orduan baloli gazoen da, tak. Aholku hon batzu jaso eta... Oida. Bueno, hemen da gauna da, ura egosten. Vale, ura bakarrikan, gatza botako jotela guain, eta gero ravioli sartuko ditugu hor, 3 minutu, 3 minutuan, listo gehiatuko, bai. Eta hemen, inbiarretena da, behitu, brandi pixka bota, gio, piperra botako jot, eta ez negaina bukatzeko. Eta zu hemen, lehen esan deun bezala, zehazer batzuk gorde ditugu, eta hauen inberrezu papilla bat izango balitz bezala, bale? Bildurri gabe eman, horretik da guain zendua, bale? Zatik inberrezu, fuerte, eta gero, vuelta, fuerte, bale? Eta gero, harrapatu gora kadi joana, eta berrize. Eta gaina, botako izu gatza potolo pixkat, eta lagundu iten dio, eta gora ez geha soxito ibiltzen. Bale? Tu gatza potolua, eta gero, olio tantua botatzen jungo gara, bale? Venga, hoi zure kontu, eta hemen txe, nik esan detena hoi botako jot, bale? Eta hemen bi barren gorri hauen txapelak bai, vuelta eta vuelta ingoitu plantxan, gero hor plateran gainean jartzeko. Bueno, eta txikintzako leheno esan dezu bain bukatzen zaizula... Bai, Tomasien abenturak. Tomasien abenturak, baina gauza gehiago indakoa zeare bai ez, da, txikintzako? Bai, Tomasien abenturak nik uste 2017an hasi nintzalani Tomasekin, bueno, Joserrakin, gaina Joserran ere antzerkiko irakaslea izan da, gero lankidea ge antzerki eskolan, bueno, goen kalen elkarrekin hasi ginen, osake badaukagu hor amankomunean, bueno, bizitza bat, eta berarekin hasi nintzen justu, irrien lagunaken bukatu nuenean. Irrien laguneken aitu nintzen urte batzuz, eta hor nintzen Marikalambre eta Ane Pirataren pertsonaiak egiten ditun. Sí, ona, ez da? Bai, eta egia esan, bai, umena ere oso berezia da, umentzako ikuskizunak egitea. Bai, oso polita. Eta guain umentzako, guain galagatzen dezunean gabonetan, ja bate gabe gelditzen zea, ose? Ba, oraingoz, bai. Egia da, bueno, zerbait hor baneuka, baina agendagatik eta ezin izan da. Eta egia esan ez da asko pentsatu. Usted ez dela buruan oso garbi bukatu egingo dela, eta orduan, bueno, ikusikoa. Olioa, ez da? Bai, eta guen noiz behinka, txarrota botatzen jungo beha. Vale, orduan, bueno, behartu da, eta etorko ja etorri behar diania. Etorri behar badu, etorko. Eta egia esan, baina baldakazu denbora, bi antzeslanekin bat egibiltze zean, da ensaiuak eta histori, eta denbora ikan baldakazu. Bueno, pixkatzen iberez. Gaur zukalde atorri zea, bai. Bai, etorri naiz, hoi pentsatu dugu tartea indet, Baina, karo, etxean ez dio sukaldeari tarte asko iten hori egia da. Ez? Bai, ez. Zeatikan? Ba, nik uste denbora gutxi daukadalako, eta daukadan apurra beste zeo zertan. Beti dago beste zeo zeiteko.
Euskerako irakaslean ez euskaltegi baten, eta antzerkikoa ere bai, orduan hori dira nire aktorez aparte eta lanbide... bai, hori da zure ogibidea, bueno, bilak dira, ogibideak, ez da? Bai, bia. Eta orduan hortan ere jarraitzezu? Oi, bai. Vale. Bai. Orduan bai nundik ateatzezula denbora. Lehen uste manun denbora egitzen eukala, mekatzi lamar. Ateatzen da. Bai, ateatzea, Bai. Vale. Lan asko emanaldik eta asteburutan dira, orduan egia da konpaginatzeko klasekin eta aukera dagola. Etxeguekin zailagoa da, baina, indeu, eta, bai. Eta orduan zutzako denbora noiz hartzen dezu, noiz jutezea, ez dakit, mendizalia, o ondartza, o... Oso, ba naiz, bai. Ondartza salia, batez ere, mendiara gutxixo juten naiz, egia esan. Igual tarte gutxio ditu dalako. Baina gero adibidez asko gustatzei antzerkira jutea, dantza ikuskizunak ikustea, dantza egitea, orduan ateatzet, ez dakit nola, baina ateatzet. Bai, egitea esan, Ipurterria igual. Ateatzea, bai, olo gutxio inda, o atea oestea, bai, ateatzea. Bueno, hori hemen sartu berdeu, 3 minutuen esan de batea berdeula, eta 3 minutu gaur egun badator, eta hau sartu meritu jaunea. Biskor, txak, vale, oso ondo, tapatxo garriko jo berriro irekiten azteko. Oso ondo, eta honei, gatza bota jot, piperrare bai, eta guain ja, esne gainare bai bota jot. Daiai da murrizten, eta krematzen. Eta horrekin nola zoaz? Zemuz, ikustezu, hori do beste txorrota, raka. Venga, eta gero beste laugarren txorrotare bai botako jo, eta hori listo, egiko dugu. Brandilla listo, hau listo, esne gaina, venga, beste tanto botako jo. Oso ondo. Eta euskaltegian esan dezu, ez da? Bai. Eta, ze euskaltegitan zaude? Donostiko Legazpi 6 euskaltegian, antiguan daukagu egoitza bat, eta aldezarrean beste bat. Eta, bertan, ze egin da zure eginkizuna? Irakaslea naiz, eta zuzendarietako bat ere bai. Bai, egoera korla eraman gaitu, eta baina oso lan politia da, batez ere klaseak emateana. Bai, eta euskera irakastea nire ama hizkuntza eta jendea ikasteko gogoz ikustea eta ederra da egia esan. Ze jende tokatzen zaizu? Gaztek, helduk, atzerritarrak, bertako gere bai, danetik handao? Danetik, bai, egia esan guk asko ditugu erretiratuak. Bai, erretiratu asko, eta aurten adibidez... Bai, erretiratu igual bertakoak, gazteleraz ikasi zutela, ez dakit... Asko bertakoak, ere garaian ikasi ezin izan zutenak, edo debekatua zegoen garaiko jende asko ere badago. Eta orain igual bilobekin hitz egin nahi dutenak, edo ulertu, eta bai. Eta kanpoko jende asko gero eta gehiago ere bai. Ikasteko denborik ez duela eukit, eta guain dakai denbora, eta hortan aprobetxatu batzuk, bai. Eta, holako kasutan, zeizatea errexo? Hemen hainbeste denbora di joan bat, ez dakit nintzen, o atzerretik etortzea bate gabe eta errexago sartzen... Danetik dago, Igual japones batei, o ingles batei, o erdaldun batei, zene irakuste zaio errexo? Nik uste pertsonan arabera dala, bai, ze batzuk ere... Nei gaizki. Zui gaizki? Ni hizkuntzetan txabat. Bai, de Oscar Gould nola zen? Amazing. Oscar Gould. Marco Manzano. Hostia, ez da izena enako batu. Lasa, ni honetan ez nahi zabi, haizu bakoitza galdeuna. Hortxe. Bueno, hau listo, haure 3 minutu esan dut abeitu nola da dantzan, hau atingo dugu belaxe, itzaldingo jozua, oso ondo, epa urare bestaldaino juntza egu, vale? Ikusi haure nola da hon, itxure erra hartu igu honek. Bai, egia esan itxure erra. Earra, barren korri hauek bai. Inberetena da, nik ustez, ja, zuak itxali, denak. Bai, eta plater baten bilan ikua. Oso ondo. Vale, hemen txe. Bueno, eta sukaldatzea, gustatzen zaizu, esan dezu gutxi sukaldatzen zuela etxian. Bai, jatia gehiago gustatzen zait, kozinatzea baino. Hori asko ikertatzen zaigu, bai, baina maitasunakin sukaldatzea, eta gero ditat du, danak dezitia, segituan, mekatxi lamarrolako lanak hartu ditut nik, Bai, baina enaiz osabila ez. Baina, bueno, denboa eskeniko banio akaso, edo igual ez. Baina okiko, seguru bai, ez. Hoi hola da, Jendek asko esateu, eskenei hau etzait ondo ateatzen, karo, behin bakarrik indekire bizitzan... Ja, hori egia da, bai. Normala, gazea ateatzea horrenengoa. Baina, bueno, behin da berri zitzan, baina okiko zu errezetan bat hola, esatezula, launak etortzen nian edo, hau iten diet, beste, guau, Garai baten egiten nien hola kuskusakin eta oiasko petxugekin hola saltxa berezi batekin hola jaki, baina aspaldi ez dut egin, beraz, ez dakite hori ere... Hortan ere abila hoten aizen, errezeta hortan konkretuki. Baina bai egiten nien hori, garai batean. Bai, nun ikasian, kanpoko norbait ikasi nion, eta
eta alaxe. Atxa oso sukaldari hona daukat. Sorte hona. Ta, bai. Harriko aiten hona izango zea ordu, no? Hoi, geratzen zaio, sukalatzen ez du nahi, kozinatzen ez du nahi. Harriko aitia. Ba, jarriko dugu hemen platerian, Bat, nahiko izango eta hola xe, tak, vale. Ze polita. Ingo deuna da, beitu, barrengorri bat hartu, txak, gainen jarri, horrela xe, txapela bezala, eta guain, indezun, olio perexi hau, ziazerbekin, gaineti botako jo, eta ikusiko ze polita geratukoan. Bueno, orduan, hemen jendia izateko, nundi noa ebiliko zea, eta nun topatuko dugu nun ibilko zea antzeslanakin. Esan bezala Tomaxin abenturakeko azken aukerak abenduan daude, eta urtarrietik aurrera, amak ikuskizunean, eta Oskar bat Oskarrentzaten. Ba, goxatu arazi, eta gu hemen jarraituko dugu koxina, behitu ze ravioli harrein deun, barrengorrikin, eta gazta desberdinak eta danetik barrun, eta zia zer baiarrak. Agur lagunak! Agur!